Hemen biolina, biolontxeloa, kontrabaxua, biola. Ezagutzeko irrikitan nago. Apa, kaixo? Guztiak biolak dira? Bai. Lagun batek esan dit, biolin handia dela. Ba bai, ala esaten dute. Eta lagun honek ere esan dit, tamaina ezberdinetakoak daudela. Baina normalean, 38 eta 56 zentimetro inguru neurtzen dutela. Bueno, eta txikiagoak ere badaudela, 30 zentimetrokoak edo hasi berrientzat. Ba, zure lagunak asko daki biolari buruz. Lortuko ditugu? Ai, bai. Balea, honek zenbat? 28. Ai, pixka gehiago. Orduan biola, ari instrumentuen familiakoa da. Bai, eta haiek bezala, klabijen bidez afinatzen da. Eta arkua handiagoa da, ezta? Ariak bereziak dira. Biola, soinu, sakona eta gozoa egiten du. Entzun nahi? Bai, tari. Eta biolak soinu berezirik egiten aldu, jakina? Io, suba, non dago suba. Ez dago zurik. Biolarekin egin du. Benetan? Gurekin geratu nahi? Soinu berezi gehiago erakutsiko dizkigu. Ai. Biola, 16. mendeko instrumentua da. Biola de braccio deitzen zioten. Abrazio! Beste bat! Ai, zuri ere bai! Ea ezagutzen duzuen abesti hau. Erabakita, biola ikasiko dut.